Romo ikastetxekoak dauzkagu gurekin. Haiek datoz bertatik, getxotik, eta Oian eta Buenka eta Marta Álvarez dira. Ber esperientziaren izena, Romoko irrati txikia. Esteria. Bueno, lehenbizi azaldu nahi komenizueke, gure proiektu hau oso proiektu sumea dela, baina pasada, O sea, ez doka zer ikusirik aurrekoek egindakoarekin, maia bat ere. Eta oso baliabide gutxirekin egin dugula gure geletan. Gu duela bi urte heldu ginen eskola honetara, guk garai hartan hartu genituen taldeak 4 urteko umeenak ziren, beraz hauzkuntzan gaude, eta aurten haiekin jarraitzen dugu 5 urteko geletan. Gure taldeak B eredukoak dira, naiz eta gure mailan bertan A eta D ereduak ere dauden. Zetopatu genuen guk gela horietara iritsi ginenean. Bueno, bi ezaugarri nagusi azpimarratu nahiko genituzke. Lehenengo eta behin absentismoa oso altua zela gure bi geletan. Ez zen gure urte horretako arazoa soilik, aurretik ere erentziaz jaso genuen arazo hori, eta batez ere familia inmigranteetan nabaritzen genuen absentismo hori. Eta bigarrenik oso talde ezegonkorrak izan dira. Ezegonkortasunak batez ere ikasleen joan etorrien aldetik. Ikasle asko joan eta etorri izan dira kurtso erdi aldera, eta orduan horrek ondorio nahiko garrantzitsuak izan ditu gure lanean. Batez ere ezagutza orokorraren aldetik badakigu aurre hezkuntzan maila edo talde heterogeneoak edukitzea oso normala dela, baina kasu honetan ezagutza aldetik ja ezberdintasunak nahiko handiak ziren, eta beste alde batetik euskararen inguruan ere hor ikusi genuen zelako puntu ahula edo genuen. Izan ere ahoskotasunean saia zen ahoskotasun hori lantzea, atzerritik datu zen ikasle horiek, erderaz hitz egiteko joera dute, ez dute euskara ezagutzen, eta orduanen berton zeudenek ere ez zuten euskara hitz egin nahi, arazoiek. Zelan sortu zen ideia hori? Ja komentatu dugu absentismoaren murrizketa hori zela nolabait aurrera eraman nahi genuela. Hau irratiarekin bakarrik noski ez dugu lortuko, buelta eman genion erabiltzen ari ginen metodologiari, proiektu kalan egiteari ekin genion, betiko edukiak, beste testu inguru erakargarriago batetan kokatuz, eta hori uste dugu lortu dugula. Bigarrenik, familia inmigranteetan euskara indartzeko eta bultzatzeko ideiaen bila genbiltzan, ia zelan sarren ditzakeen hor familiak edo, garrantzian diago moteko euskarari. Gero geletan ere ahoskatzeko arazo larriak dituzten ume nahikotxo ditugu. Nire kasuan, ezate baterako, euneko ia 30 logopedarekin irteten dira saioren baten. Orduan, ahoskotasunean arazo larriak ditugu. Eta azkenik, euskaraz hitz egiteko ohitura falta ere, azpimarratuta izan dugu aurretik ere. Orduan, gure lankide batek, Maisek, programa bat irakatsi zigun ikate saioetan, Audacity programa. Gure umeek ikusentzunezko proiektu batzuetan parte hartu zuten 2012-2013 ikasturtean, eta hor bai ikusi genuela, motivazio itzela zutela proiektu hauetan parte hartzerako orduan. Lehenengo proiektua izan zen, izena du bideoa, lehenen pixia salduko dizuet eta gero ikusiko duzue. Abendu aldera, txangoa egin genuen Olentzeroren etxera, eta bertan, gonbitea lutsatu zeguten, zera batetan, lehiaketa batetan parte hartzeko. Gungo, bai eskoa eman genien, eta aurrera. Mobil batekin grabatu genuen, gero edizioa aldezalen genuen, legure lehen aldia zelako, baina sorte izan genuen eta hirugarren saria irabazi genuen lehiaketan. Orduan, umeek ikusi zuten zelan, eurek egindako lana, behin eta berriro jartzen genuen lagelan, eta asko gustatzen zitzaielako euren burua bideoan ikustea. Gero, beste sari bat ekarri zuela, zelan joan ginen denok mungiara, areto batean denok guri begira, urten ginen, estenatokira, danok txalok, aztak izan, bakoitzak bere oparien eman zuen etxera, orduan, ahalako ekitaldietan parte hartzeko, beti prest. Eta horren jarko dizut.
eta barkatu, kalitatea da. Pentsatzen hasi ginen, mamitza aukera izan ditzake. Berak emandako aukera batek, arreta dituzugun gehien, ez? Bazegoela, zuzenean egitzeko aukera. Eta eskola guztiak entzun zezakeela, programa horren bitartez, geletan zeuden bitartean, zen, guk ez daukagu horrelako infrastrukturarik erradio emisioan egiteko eta. Orduan, saiakera bat egin genuen, eta hau izan zen, lehenengo saiakera. Oso ondo, ikusi duzue, la
ba, burlatu zintzaigun hori irratitxo bat egitea bost urteko geletan, ja lau urteko gelarik garantzeko ez genuen demorarik. Eta, bueno, bai, zuzendaritza taldeari apostu genion ideia, haiek ba, proiektu bat erazteko esan ziguten, eta bueno, aurrera egin genuen, kolostura konartu zuen proiektu hau egitea, eta guk noski, ba, denoi eskendi genio gurekin parte hartzeko aukera. Hau esek dira guk gure proiektu horretan ezarri genituen helburu orokorrak. Noski, ja, enbat aldiz aipatu dudane, euskara indartzea. Gero baita ere, ba, balore batzuen transmisioa lor genezakeela uste genuen. Ba, beste lanarekiko errespetua, parte hartzea beste lagunak batzuetan ba, txanga errespetatuz, pazientzia izaten ikastea, zer hau ere asko kostatzen zitzaien. Euren ahalmenetan ere konfiantza izaten ikastea, ze batzuk oso ez dira, ez daukate gara autoestima oso altura. Orduan, ba, bueno, horrek bai konfiantza ematen lagunako zidela uste genuen. Tale lana sustatzea eta batez ere kritikotasuna lantzea. Ez kritika negatiboa, baizik eta kritika positiboa beste lagunak ze egiten duen ondo, eta edo zertan lagun biesa joke egun, ba, horrengoan hobeto egin bezan. Era berean, ba, testu mota ezberdinean ezagura batzatu nahi genuen, gela egindako lana rekin zen guziak honek zuzen, landu nahi genituen testuak eta, bueno, azken finean landu ditugunak izan dira, ba, testu informatiboak, eskolografiak, eguraldia, alako testuak, gero, ba, elkarrizketak, batez ere, guk aurrezkuntzan landu izan duguna izan da, andereño umea motako elkarrizketa. Ez hain beste, ume bat egiten dion elkarrizketa, baina, bueno, saiakera batzuk egin dira. Testu deskriptiboak landu ditugu, batez ere, ba, hau pertsona mitologikoen inguruan egin zen, errezetak, eta testu narratiboak ere sartu dira. Bestalde, teknologia berrien erabilera sustatu nahi genuen, baina orain arte egindakotik ba pizka bat urrunduz, ez? Momentu honetan arte eurek erabili dituzte teknologia berriak edo bai bideoak ikusteko edo bai jolak jolasteko, baina bueno, honekin batera irakatsi nahi genien, ba, beste zerbaitetarako ere balio dutela. Haiek ere sor dezaketela zerbait eta, bueno, euren sormenerako ere balio dutela. Ahoskotasunaren hobekuntza, arazo larri horien gatik. Jendearen aurrean hitz egiteko beldurrak entzea, aurre bat egun mikrofono baten aurrean hitz egitea, ez dela jendearen aurrean hitz egitea esalako, baina oso duri jartzen dira mikrofono aurrean jartzen dizunean orduan, ba, saiakera bat izan diteke, ez da? Eta familietan bertan komunikazioa bultzatzea. Hau zelan egiten den, ba, grabatzen ditugun irrati saio guztia, eskolako gugurrealdean zintzilikatzen dira. Orduan, familiek badute aukera etxean dudenean irrati saioa jarri umeekin entzun, eta gero ba, landutakoa haiekin komentatu. Vale, hemen urrengo diapositibetan, baina ez ditugu azalduko, jarri ditugu, ba, gure proiektuak haur hezkuntzako kurrikulumaren kurrikulumeko helburu orokorrekin zeikusi duen. Osa, hau ez dago ikasmatutako zerbait, eta ez dago kurrikulumetik kanpo. Kurrikulum barruan dago, helburu orokorrekin bat egiten du, eremuetako helburuekin ere bat egiten du, eta baita hiru eremuetako edukiekin ere. Baina guztia hau ez dago matatuko dut, ez dira. Bueno, gero zintzilik egon goda, ikus dezake, no, baitek interesa bat duen ikus dezake. Bueno, pero enga, putxo bat, itzen godut, antolaketari buruz eta bero ja arlo praktikoa martari dutxeko diot eta bera asalduko dizu. Momentu honetan, proiektu honetan parte hartzen du Martak eta biok, eta lehen eta lehen eskuntzan laugarren mailako adereño batek. Zelan banatzen dugu lana. Bueno, proiektu bururatu zitzaigunean ez genuen lan gehiagorik sartu nahi gelan. Orduan, gelan egiten dugun edo zer irratzaioan agar liteke. Osea, ez dugu landuko eduki berezirik bertan sartzeko bizkita egiten dugun guztia agar liteke. Izan liteke, elatzen dugun informazioa bestiak. Edo zer gauza, bueno, badituzua. Eta honen gainera, esan dizuegun metodologia aldaketarekin ere bat duzer ikusia.
askotan proiektu kalan egiten dugunean, badakigu azkenean badagoela, ba, borobiltzeko edo azken lan bat, ez? Ba, honek ere balio du proiektuarekin bukatzeko eta proiektua borobiltzeko azken lan moduan, eta eraberean ebaluazio moduan ere balio du. Ze, ikusten duzu, ze, aspektu guztietan, ez? Ze, zertan hobetu behar dugun oraindik eta hori dago. Eta lehen hezkuntza, egiten dituzte, ba, gauza zailagoa, ba, txispa gehiago atera da nizkioke irrateari gure maila baino. Haren lantzen dituzte eskola gurendia, unidade didaktikoa, eta bueno, eskola egiten du jaia, ospakizun bereziak eta hori buruzko, bueno, unidade didaktikoak haiek gerretan lantzen dituzten ere. Eta jaia, ospakizun bereziak eta azaltzen dizkigut. Beste dikabe, bueno, martakia azaltzen dizuen zelan egiten du. Eta egin baino lehen oso garrantzitsua da irakasleguaren arteko koordinazioa. Alde batetik, bi etapen artean. Elkartzen gara eta komentatzen dugu ze gaiak sartuko ditugun urren urrate zaioan, nork egingo duen sarrera eta zer esan behar duen, eta nork egingo duen amaiera eta zer esango den amaiera. Bestalde batetik, aurrezkuntzakoak, hau da, oian eta biok, elkartzen gara, eta proiektua landu ditugun gaia begiratzen dugu, edukiak, eta egiten duguna da, aukeratu nola sartu. Hau da, elkarrezkatea baten bidez, abesti baten bidez, eta danagoaz programa osoa, ba, programatzen duaz. Elkarrezketak bai antolatu behar direla. Normalean edukin garrantzitsuenak elkarrezketa baten bidez sartzen ditugu eta elkarrezketa ondo prestatu behar dugu galderak eta gero umeei erakutsi grabaketa egin baino lehen. Ere ume bakoitzak grabatuko duen zatia komentatzen dugu batzuk egokiagoa ikusten dugu abesti bat egitea, beste ekolarkia, beste akelkarsketan, eta horrela guztiok hartuko duten parte. Guzti hau, doa guztia prestatuta dugunean, grabaketarekin azten gara. Grabaketa Udazity programarekin egiten dugu. Azteko saio bat erabiltzen dugu, baina azte horretan ez dugu amaitzen. Osea, astero grabatzen goaz, aurrera goaz, programa guztia amaituta izan arte. Grabaketa talde txikietan egiten dugu, lau bost umeekin. Besteak musikako aldereinoarekin geratzen dira, edo musikako gauzak egiten, edo gure proiektuarekin zerikusia duen gauza berri bat egiten. Grabatzen hasi baino lehen beti mikrofonorik gabe egiten dugu. Frogak egiten ditugu haiekin, jakiteko zer egin behar duten, zer esango diegu guk elkarrizketan, frogak eta prest daudenean hasten gara grabatzen. Baina naiz eta grabatu beti talde horri ipintzen diegu grabaketa zatitxori kritikoki esateko ondo egin duten, ondo ulertzen den, ahoskera aldetik, eta haiek pentsatzen baldin badute, txarto egin dutela, berriro grabatzen dugu. Haiek ontzat hartzen badute, horrela usten dugu. Haiek daude bete atzetik, erabakitzeko horrela usten dugun, ala ez. Eta musikako andereinoa ikusi duenez gure umeen motivazioa izugarria dela, ba bera ere sartu da gure proiektuan eta unibertsoaren proiektu barruan egin dugun irrati saioan sartu du musikako zatitxo bat ba, tresna berriak sartzen eta gauzatxo batzuk ere egiten. Ikusiko duzu egon, entzuko duzu orain. Mercurio seguía.
eta musika jarratzen den, bai, baina ez du ez da ondorarik. Bueno, hori da, agurtxan egure musikako andereñoa egin duena, eta eskertzen diogu, mila esker. Emisioa, ba, landutako proiektua baitu ondoren egiten da, eta normalean beti ipintzen dugu ostiral batean. Eskola guztiaren zare pintzen da, bai aurrezkuntzakoentzat, bai lehen hezkuntzakoentzat. Eta normalean beti patiozpean amaiketan, eta beti abisoa, desaurretik abisoa eman da. Jende guztia daki, irrati zaioa entzungo dugula. Eta beti entzuten da musika berezi bat egintzen dugu beti, eta ume guztiek dakite irrati zaioa ziko dela. Megafonia oso ona daukagu eskolan, eta duan oso ondo entzuten da. Eta hemen ekarri duguna da, egin genuen, urrian egin genuen lehenengo irrati zaioa. Yeah.
Ader, demora asko dugunez, pasatuko dugu pizkatxo bat eta hauz puntzara joan gogaz, zeina, ez dela, ez duz aukerarik izan entzuteko. Baina lehen hezkuntzakoek beti zehoz sartu dute. Orduan,
errezeta entzutean apunteak hartu dituzte. Depende zen mailetan, batzuk hartu dute eta erabili dute ingelesa lantzeko eta beste batzuk euskera lantzeko. Asmakizunak igartzen egon dira. Asmakizunak igarri eta ere gero lan egin dute geletan, haiek beste batzuk asmatzen. Eta gai bat buruzko informazioa bildu dute. Zergatik, adibidez, pertsonaien mitologikoetan lantxo ezberdinak egon dira. Orduan, irratian entzun ondoren, hortik ateratzen dute informazioa, eta haien lan egiteko baliogarria izan zaie. Ahozko adierazpenean, batez ere, eta leheneko ziklokoek egin dutena, izan da, haiek, aurre hezkuntzan egon zirenean, gogoratu egin zituzten irteerak, egin zituzten jaiak, ekintza ezberdinak, zergatik ze, adibidez, Galdamezeko baserrira urtero goaz. Orduan, aurten gu joan gara, baina iaz orain lehenengo mailan daudenak joan ziren. Orduan, haiei ahozko adierazmena lantzeko, balio izan zaie gogoratzen, iaz egin zituzten gauza pilo. Orduan, ikusten da, irrati zaioek, joko asko ematen dutela gu berriakaren ez honetan, aurte gauza hauek atera ditu, baina ziur gauza pilo atera ditzakegula. Eta danez da, inpolita, bai? Oso polita da, oso ondo pasatzen dugu, baina ere zaitasunak topatu ditugu, batez ere aurrezkuntzan. Eta hemen ditugu, nagusienak. Aurrezkuntzan umek ikusmenaren bidez ikasten dute. Zehozer ipintzen diozunean entzuteko arreta ez da berdina. Orduan, ikusten genuen zen, irrati zaio ipintzen genuenean, haien abotzak entzutean, edo haien lagunen abotzak entzutean, adi zeudela, geratzen zirela horrela, eta ahi ba, bani naiz, edo laguna da, bai, lehen hezkuntzako entzutean, ez da, berdin zitzaien. Adibidez, ingelesez hitz egiten zutenean, ez zuten ez ulertzen, baina arreta bakarrik da, haiek agertzen direnean, edo haien taldekoak. Orduan, honekin lotuta, gure iritziz, etorkizunari begira, zabaldu daitezkeen bideak dira hau hezkuntzan telebista proiektua egitea. Erakargarriagoa eta haiek arreta mantentzeko asko zoreagoa ikusten dugulako. Lehen hezkuntzakoek ez dute arazoa aurkitu. Lehen hezkuntzakoek aurkitu duten arazo bakarra da, hainbat egintzetan daudela sartuta eta ez dutela denborarik gu bezala honekin bueltaka ibiltzeko, baina bai, ipintzen genuenean ikustean arreta falta zegoela, ideia bakarri digu, telebista proiektua etorkizunean planteatzea. Ere ikusi dugu, aurrezkuntzako eta lehen hezkuntzako arteko loturak sendotu egiten direla. Irakaslegoaren eta ikaslegoen arteko loturak sendotzen direla. Batzuetan gure eskola oso handia da, eta badirudi eraikuntza bat eta beste bat bi eskola ezberdin direla. Baina horrelako gauzak planteatzen dituzunean, elkarrekin lan egin behar duzunez, lotura bat agertzen da. Eta baita ere ikasleen arteko lotura. Zergatik, hirugarren kontua, lehen hezkuntzakoek prestatzen baldin badute zeozer berezia aurrezkuntzakoei zuzenduta, asko hobeto, ipuin bat arreta modira. Haiek asmatzeko asmakizuna, ahokora piloak, haiek ikasteko. Orduan, lotura hori bai da irakasleen artekoa eta bai ikasleen artekoa. Orduan, hiru puntu hauek bai ditugula etorkizunari begira zabaldu daitezkeen bide moduak. Eta kontatu dizugu guztia kontutan izan da, irrati zaioek ekarri dizkiguten ondorioak zeintzuk dira. Orokorrean poztasuna umeekan motivazio izugarria izan dutela, ikasteko ikaragarriak,
Hau ere, proiektuekin lotuta daukagu, proiektu berriak sartu ditugu, askoz erakargarriagoak, eta honek esaten du, proiektuan lantzen ari naizen gauza guztia, ondo ikasten badut, aukera gehiago izango dut, irrati saioan parte gehiago hartzeko, orduan motibagarriagoa ikusten dute, dana. Eta absentismoaren desagarpena, aurten ez da inor etxean geratzen. Inor ere ez, irrati saio izango da, proiektuak izango dira, gu oso politak garela, ez dakit, baina absentismoa desagertu da. Eta noski, horrek ere gugan ere postasuna ekarri du. Proiektu berriak sortzeko gogoak ditugu, ikateekin lan berriak egiteko nahiak eta lan egiteko jarraitzeko motivazioa. Eta honekin amaiera heldu gara, hau izan da gure proiektu oso zupena, osea, Malaberrikoak dira la leche, baina gu ez. Eta espero dugu zuen gustoko izatea eta saldu dizuegu guztia argia eta baliogarria izatea. Mila esker etortzeagatik eta beste bat arte. Bai. Bueno, jarrai dezakete. Hori da, hori da. Bai. Hori. Bai, hori badaukagu hautasun bat. Bai. Ja, hori ja ez dago gure eskuan beste. Bai, ez dago. Bost urteko galetan, bakarrik, beste etan ez. Eta irratian, bost urteko galetan dituzak, ez? Bai. Eta beste galetan, proiektu handi dituzak? Bai, proiektua berdinak dira, baina gero irrati saioetan parte hartzeko hori, ba, bueno, Bai. Baina hori, irrati saioan parte hartzea, librea da, orduan nahi duenak, aparte hartu esakete nahi bat duen badute, baina, bueno, ez du guen jorbea ez nahi. Ezkenean badakigu dela beste lan gehiagarri bat zartzea, bueno, guretzat ez da, emesteko lan azken finean egiten duguna da, bain eta berriz errepikatu, bueno, repeinet berriz ez, errepikatu, lan gelan ja lan dutakoa, baina, bueno, ezin du guen jorbea hartu honetan parte. Eta negia da, buromeak ez dira beste geletan daudena, oza, gu zirenuen gure gelak antzekoak zirela eta behar batzuk zeudela. Beste geletan agian ez dago. Absentismoa bidez ez zegoen, beste geletan gurean bai motivazio falta. Ez berniak dira, ereduak dauden ez ba. Depende norgoan eredu bakoitzera ez berdina da. Baina ondo, gara, jende guztia parte hartzen badu asko zobetu. Beitu amara berrikoak zer egiten duten. Amabi hortik, bai. Bueno, gora bera handiekin, eh? Bai, ez que kurtsoan zehar. Ez dirik, ya gortzez? Ez que ez badago, arratsaldean, jarraipena.